oso ondo erorikara, bai errepularena, golpe bat. Eta gona, gona, oso ondo, jaki, argi eta garbi. Gure errikin una azokeri dela dinure batzuek, baina amazuzi urtekin. Lanean hasi, eta berrogi eta amabi urtekin. Ordu baino lan hobea egiten dena hori eta azokeri hori da deporte izaera, deporte klase benetakoa. Gure deportea, gure kirola.